Papresaren eta inguruko bizilagunen arteko elkarbizitza duina lortzeko, papresaren jarduera bizilagunei eragiten dizkieten kalteak, alegia zarata gogaikarriak, batez ere gauez, usaintzarrak eta trafiko astuna saihesteko neurriak aspaldi eskatzen aritu garen arren, papresa beste baimen bat izapidetu zuen 2023an, instalazio berriak barne. Eta ondorioz, administrazioarekin, Eusko Jaurlaritzarekin, lotutako lan serio bati ekin genion. Baimena abuztuan izapidetu zen arren, auzo elkarteak eta eguzki lehenik eta behin alegazioak aurkezteko gai izan ginen. Eta horiek ezetzi ondoren gora jotzeko errekurtsoa aurkeztu genuen. Baina tamalez hori ere ezetzi zuen Eusko Jaurlaritzak. Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako alegazioak eta errekurtsoak zorroztasunez izapidetu ez zituelakoan, Gipuzkoako probintzia fiskaltzan ingurumen atalean, salaketa bat aurkeztea erabaki genuen 2024an irailaren 5ean. Ikerketa eginbideak amaitu ondoren, fiskalak salaketa Donostiako 5. zenbakiko instrukzioko epaitegira bidaltzea agindu zuen 2025an martxoaren 7an. Gertakariek baliabide naturalen eta ingurumenaren aurkako delitu baten ezaugarria dituztelako, aurreztiazko eginbideak has ditzan. Gaur egun, oraindik ez dakigu epailea egiten ari den eginbideen norainokoa. Baina oraingoz eta salaketa eta legez ezarritako zarata maila gainditu direla egiaztatzen duten txostenak egon arren, azkena izan zen 2024ko martxokoa, egoera ez da batere aldatu. Azpimarratu nahi dugu, zientifikoki frogatuta dagoela, herritarrek zarata eta osainen eragipean etengabe egoteak hainbat patologia eragin ditzakela. Besteak beste, estresa, insomioa, nekea, depresio, antsietatea, hipertensioa eta bar. Eta hori da paisatzen dugu errealitate gordina. EOK lanean jarraituko du, eta Eusko Jaurlaritzari izurien eta beste parametro batzuen mugak ezartzeko eskatuko diogu. Merezi dugun papresarekiko bizikidetza duina bermatzeko. Amaitzeko eta garatzen ari garen lan dinamikarekin jarraituz, papresako zubian, ekainaren 14an, larunbata, eguerdiko 12etan egingo dugun protesta baketsuko konzentraziorako deia plazaratu nahi dugu. Herritarrek parte hartzera animatzen ditugu, herritarrak eta ingurumen errespetetzen duen herri bat lortzeko.